Paziente bizia, paziente aktibo programa bakoitzak bere burua zaintzen ikasteko programa bat da. Hau lortzeko erabiltzen duguna da berdinen arteko heziketa, eta gure helburua da pertsonek bere gaixotasun edo bere osasunekin bizitzea jakitea. Bai, badaude ikerketa batzuk emaitzak, programaren emaitzak frogatzeko. Duela asko egin zuen metanalisi batek, metanalisi honek esan zuenez, pertsonak tailerretara joaten zirenak kontsulta gutxiago egiten zituzten, baita ospitaletan, baita osasun zentrotan. Orain arte bakarrik aurrez aurrekoen tailerrak neurtzen dira. Horrexegatik orain egiten ari gea ikerketa bat, multizentriko ikerketa bat, tailer onlineko emaitzak neurtzeko. Eta duela gutxi argitaratu ziguten artikulu bat aldizkari zientifiko batean, Plus Y deitzen dana, eta han ikusi dugu jendea nire osasuna, nire minbizia pasa eta gero tailerretara joaten direnak inpaktu positibo zeukatela bere bizitza orokorrean. Badaude hainbat gai lan egiten dugu programetan, edo programaren tailerretan. Adibidez, lan egiten dugu elikadura osasuntsua, ariketa fisikoa, baita emozioak eta harremana sozialak. Baina gure programaren koska edo helburua da ez da soilik informazioa ematea, baizik eta jendea tailerretara joaten direnek tresnak edukiko dituzte beraien ohiturak aldatzeko. Eta tresna horiekin pertsonak eta aldamen horiekin pertsonak handitzen da bere autoefikazia, zeren bere autokonfiantza handitzen den eta. Badaukagu tailer batzuk, badaukagu tailer erlazionatuta gaixotasun kronikoekin, adibidez nire osasuna biziki zainduz, baita beste bat daukagun diabetesena, hori deitzen dana nire diabetesa zainduz, beste bat minbiziarena, ikerketarena, eta beste bat daukagu baita bereziki herritar ijituentzat. Duela gutxi argitaratu dugu baita beste tailer bat nire ongizate emozionala zainduz, eta hau da herritarrek guztientzat. Badaukagu bi modalitateko tailerrak, batzuk aurrez aurrekoak eta besteak online modalitatean. Eta gero daukagu beste bat gut online deritzogu, eta hau da entrenamendu aktibo online. Bereziki da, zeren dena idatzita egiten da, anonimoa, eta pixka desberdintasun dauzka beste tailerren modukoa. Badaukagu aukera batzuk, adibidez, inork interesatuta badau tailerretan eta izena nahi eman, adibidez, gure telefonoaren bidez edo emailaren bidez, Osakidetzaren orrialde eta baita webaren bidez. Han daukazue inkestagune bat datuak emateko eta aukera zein tailerra eta zein modalitatekoa eta zein ordutegiarekin adibidez. Badaukagu
iritsi desberdinak, bai? Baina, orokorrean jendeak, edo pertsonak tailerretan parte hartzen dituzten esaten dutenez, programak laguntzen die adibidez bere osasuna eta bere gaixotasuna ulertzera, baita adibidez problemak dituztenean, adibidez erantzunak bilatzera laguntzen die eta orokorrean eta azken finean bere bizitza modu aktibo bai gaixotasunengan eta bai osasunengan modu aktibo bizitzera laguntzen die gure programak.